Jennifer? Jennifer? Jennifer Parker! Aizu, naiz eta guztia oso antzekoa izan, badakizu zer den bitxiena? Badirela ñabardura nimino batzuk. Adibidez, pintxoari ez diote pintxo deitzen. Tapa baizik. Tapa? Komuneko tapa bezala? Eta aperitiboa. Aperitif. Eta baita banderilla ere. Baina hori toreroek zezenaren lepoaldean sartzen duten makila finaren metafora bada. Eta poteari nola esaten diote? Poteari pote ditzen diote, pote, besterik gabe pote. Aizu, eta badakizu kalimotxoari zer botatzen dioten Coca-Cola ordez? Zer? Pepsi. Gelditu momentu. Bai, sartu. Pintxo eta pote egunon zertan laguntza itzaket? Pintxo, pote, hau oso larria da. Deloreanek kriston hostia hartu do. Urabarreko rojoan kontra, eta izorratu da 1953 urtean. Eta istripoaren ondorioz, Jennifer Parker desagertu da 2016 urtean. Nor da Jennifer Parker? Zein izango da? Martiren emazte gaia. Zertaz ari zara, Josema? Pintxo da pote, entzun ondo. Hau oso serioa da. Jennifer, ez baldin badet eramaten 2060 urtera, desintegratzen hasiko da. Juntzaitezte 2016ko zinemaldia. Eta bilatu Jennifer Parker. Tabernetan bilatu. Gehien bat tabernetan, ez dakizue Pintxo nola gustaren zaizkio. Bai. Pintxo da pote, mesedez, azkar ibili. Baina azkar ibiltzaitezte. Ze beste denbora batean. 12 ordu baino gehiago. Ibilizkero. Jendea desintegratzen hasiko da. Eta Marty, Jennifer, eta ni neu desagertzen hasiko gea. Moztu egin. Aurrera! A teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. Pintxo, pote. Hemen zerbait susmagarria gertatzen ari da. Jennifer Parker. Un monstruo bien verde. Luis, orintxe. They furnished off an apartment with a two-room robot sale. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, said the old folks. Goes to show you never can tell. They had a half-past Autografo sinetara. Eta guri sinatuko digu? Venga. Siguni, the last one. The last one, please. You're so lovely. Very kind. Unbelievable. Thank you very much. Hemen jartzen da, argi jartzen baina pintxo? Poteren txat, zigur nigu iber. Osondo ja badaukagu. Bueno, ederki.
Ondo hartu duzu, mesedez? Ondo hartu duzu, Rudik? Vale, guazen. Hotelera noa. Hotelera goaz. They had a teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks. It goes to show you never can tell. Paul Arrillaga, egunon. Hombre, egunon. Bueno, zuk Andoni bezala ezagutzen duzu, baina gaur zuretzat William R. Somers. William R. Somers. Bai? Ara, zazpi bekatu kapitalekin nolabaiteko lotura duten asesinatu batzuen inguruan ikertzen ari naiz. Eta zure tabernaren izenarekin gogoratu naiz, zazpi. Zazpigarren bekatuarekin harremanik ote duen ikertu nahi nuke. Ara, galderatxo bat. Zein da hemen prestatzen duzuen pintxorik goxoena? Nik esango nuke adibidez belarri gisatu bat izango dela. Belarri gixo. Ikerketarako oso garrantzitsua da dastatu ahal izatea, beraz, prestatu zakegu sukaldean? Dena preste, ho? Bai, bai. Berotuko dugu belarri bat. Belarri gisatua, bai. Belarria... Txerri belarria, bai, bai. Txerri. Lasai egon daiteke hori. Ondo, esan. Bueno, hau daukagu tripakian antzeko rezeta bat, ez? Txoixua, urdaiazpikua, barazki batzuk, tomatia, belarria egosia. Aragikeriara ditzen du pintxonek orduan, ez? Aragia... Eta ardo beltz bat. Ja, hau prestatzeko denbora bat beharko da? Hombre, bai, lehenengo 3-4 ordu belarria bakarrik egosten, gero beste txoixuakin eta barazkiakin eta tomatiakin beste ordua, dutxi gora bera, azkenian 5 ordu badira hau prestatzeko. 5 ordu, hemen ikusten dugun hau prestatzeko. Tira, alferkeriatan ezabiltzate hemen. Bueno, ez da bidia, ez. Ondo, eta orain ja behin hori prestatu daukagula, 5 ordu pasa dira eta... Eta daukagu, bueno, hau hotzetan dago, eta daukagu gelatina daukanez, gelditu da bloke batean. Behoratzen degunean ikusiko zu nola daukan hori tekstura bat, pixka meloso bezala, ez? Beraz hau berriz, berotuko dugu, bai. Bueno, ya está. Hortzila, bero. Bero daukagu eta ikusi nola dagoen, ez? Puntu hori. Aizu, Paul, zein da zuen filosofia taberna honetan? Nik beti izaten, denak egon behar du, goiara bakadan eta gehiago nahi izatea, ez? Ez ego xua, eta gutxi ez. Nahi ezula gehiago jan. Hori da, beti kontutan hartu behar dugun. Gularekin orduan lotura badu, jatetxe. Hombre, bai, ez? Sukaldaritza honek, nire ustez, gula puntua dauka. Orduan, ja gana suelto daukagu, bai. Eta ja, platerea goaz. Ja, zuzenean platerea. Bai. Botako diogu gero gainean, tipulino pixka bat emateko kontraste puntu hori. Freskura puntu hori eta, bueno. Tipulino. Ze urtetatik dago taberna hau martxan? Gurekin, 2014ko martxoatik, gurekin. Baina taberna hau berez aspalditik, betian. Arro? Konten. Arro. Ez zara bekatu horretan erori. Ederki, jarrai dezago. Venga. Bai. Bueno, lehenengo, tipulinoa pikatuko dugu momentu batean. Fin. Txikia. Txiki. Hiltzaile batek bere biktima txikituko luken moduan. Bai, bueno. Zakitain txiki. Bueno, eta hori da guztia, ez? Belarria. Asko ere ez dugu jartzen, zehatikan
pintxo... Jendea gelditu behar du, gehiago jateko gogoarekin, orduan. Hori da filosofia eta gero puntu bat. Listo. Listo. Ederki. Bueno, ba, nik ez dut nahi, baina gastatu egin beharko du. Zu. Ikerketagatik. Esfortzua egin beharko duzu, bai. Hau suposatzeko goiara batekin joan beharko dela. Bai, hobe. Goiarari? Kanpoan hartuko dugu goiara. On. Kanpora joango gara. Bai. Ederki. Guaz. Ederki. Bueno, hementxe, hau zera goiara handiarekin edo txikiarekin? Hemen txikiakin hobe, ez? Txikiarekin. Guazen ba. Ea. Zemuz. Zalantzi gabe, gulara ditzen duen. Bai, ez? Bai. Gehiago. Gulan eror daiteken norbait hemen, zalantzaren. Errex. Ondo. Campeonato de pinchos de Gipuzkoa. Txapeldun. Bai, aurten baita. Aurten. Bai. Hori da. Pozik, ondo, bai. Pozik. Osea, zuetzea arrotasunean erortzen, Horrek ez du laguntzen aurre. Behintzat ez dut esango. Paul, poziko. Hori. Ni martxan dan azkenean gulan eroriko naiz eta ez du nahi. Bueno. Beraz, agurtzen hasiko naiz, bai, Paul? Vale. Mila esker. Oso ondo zuri etortxagatik. Eta galderatxo badakat. Zein da azkenian 7. pekatua? Bueno, 7. pekatua, zozoak beleari ipur beltz. Aha. Txuleta taberna. Beraz hemen platerri zarra txuleta behar bizan. Bai, horixe, txuleta parrillan. Probatu nahi? Noski, baina jana horretik nola egiten duzun ikusten gustatuko litzaide. Ba, placer bat. Guazen zuk aldera ikustea. Oso, handik? Bai. Bueno, Gitarra ez? hori da beraz, osagai printzipala. Hori da. Txuleta. Hori da. Orain hau hartuta? Parrillan jarri eta ez dago sekretu gehiagorik. Bueno, bala, guazen, ni enaiz ikinduko ulertzen. Nik egin goela, Bai, hori da, bai. Bueno, ba, hemen gaude ja, parrillan. Bueno, Pasa. Ander, jode, fresko hemen, Bai, hemen beroa ite du, Bueno, osagaiak beraz, txuleta. Ba, ikusi ez du, ze osaiak dian. Da haragion bat, eta ikatza, Eta gatza. gatza lodia, eta bueno, gero, eskua nola ematen diogun kuntxu bat, eta gero nire zunakin akompainatu. Patatako, xala da, nire zuna. Kroketa txuletak ere egiten dituzu, ezta? Bai, bitu. Txuleta hemen dauka, hemendik aurreaz beste zati bat, parrillan egiteko ez da ondo egiten. Ja, bale. Eta orduan egiten duguna da egosi, eta beharekin kroketak egin. Egosi, osea, parte bat egosten dugu, eta beste parte bat parrillan egiten dugu, emateko zapore hori, parrilla zapore hori. Eta horrekin egiten dugu kroketa normalak, eta bueno, gure pintxo famatua da. Bueno, Ander, oso ondo, ja, aldea honik ere nahiko egina daukat. Bai, ez? Nabaitzen da berua hemen, Bestaldea ere, gatz pila bota diozu, Ba, hori da, zer, gazlodia aragiak hartzen du berduna bakarrik. Gero besteak entzen da eta listo. Oso ondo. Bai. Haizu, taberna honek nahiko harreman estua dauka alde zaharrarekin, ezta? Bueno, gu hemengoak gea, donostiarrak gea, nahiz eta 7 urte hon Madrilen lan egiten, baina gu donostiarrak gea eta pentsatzen dugu, hemengo gauzak zaindu behar ditugula, ze gaina urtea oso luzea da eta guri gustatzen zaigu etxeko jendearekin lan egitea, batez ere. Eta, hori da. Sariak ere irabazi dituzu, ezta? 2 urte jarraian irabazi genituen 2012 eta 2013an kursalden egiten den parrillaren txapelketa eta 2 urte segidan irabazi genuen, da ondo. Pozik, bai. Bueno, uste ezagun noain aber beste alde hori ere egiten da. Bai, berela egongo da, Bale, nik ere nire aurpegia aldeo jarriko dut. Zure bai buelta eman, da listo. Bai, hau da. Hemen izerdi patxetan eta bain hemen nik.
Bueno, Ander, txuleta egina beraz. Hemen daukagu presia. Jateko. Bueno. Aurpegi ona, ez? Bai, a ber, nola egiten dan, ze askotan, jatetxetan eskatzen dugu eta gero ez dakigu nola moztu. Ba, oso garrantzitsua da, Ondo Horregatik. moztutzea, gero ondo jateko, Hori da. garrantzi handia dauka. Oso ondo. Bueno, ezurra jarriko dugu hemen, Aha. kenduko diogu grasatxo hau. Eta ja, fin-fina moztu. Aha. Bueno, aizu, txuleta bat horrela egiten ikasteko zure ibilbidea ere ez da nola nahikoa izan, ez da? Oso gazte nintzanean hasi nintzen izeba batekin Antiguon Zapateri jatetxean, eta, bueno, gero handik Parisia jo nintzen ikastea, eta gero Arzaken, Akelarren, hemen kaian ebai Larranpa jatetxean nintzen, eta gero jo nintzen Madrilera nire osaba batekin, nire osaba ditu Meson Txistu eta Sabar Donostiarra. Ara, beraz, eta... horre oso jende ospetsua joaten da. Bai. Besteak beste Real Madrileko jokalariak askotan esaten dute. Nintzen beraiekin nintzen bidaiatzen, da sukaldari bezala, eta bueno. Ah, bai? Bai. Eta irekin egontzea, bai? Ronaldokin? Ez, ja hemen nintzen nire. Ja nintzen, Hemen karo, nintzen, ja, bai, Bekin, da Figan, da... Guzti horiek, bai. Bueno, probatu dezagun Bai, Beckhamek probatu zuen txuleta. Tori, asier. Ia, bueno, zein da, ze pusketa hartuko genuke, baina. Ba, hartuko dugu erdikoa, ez? Erdikoa, oso ondo. Moztuko dut hemen pixkat. Hori da, moztu pusketa bat, Jesus. A ber, nolakoa da hon. Venga, guazen. Honegin. Honegin, etxeetan ebai. Baina, non lortzen duzue, olako haragi xamurra. Bueno, hori da, bakizu, esperientzia pixkat, euki eta jun haraginaren gana. Asko. Eta, bueno, zarkatu pixkat, eta, bueno. Ba, bueno, ez daukat hitzik. Haizu, ospetsuak amaipatu dituzu, eta hemen uste daukazuela olako ospetsuen txoko bat, ez da? Txokito bat daukagu, eta... Bai. Ikusi ezakegu? Aber, ze Asko baietz. jende etorri da, Guazen eta bai ze ikustea. jendentzat Bai. egin duzun lan? Guazen ikustea, bai. Bueno, hemen daukazu, ospetsuen txokoa. Bai, hau da, bai. Jolín, Gasol, Txikote, Alonso Tarrak, Griezmann... Ara. ¡Uy! Vittorio Luquino, David Beckham... ¡Andoni! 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 ¿Andoni? Zer egiten dut nik hemen? Eta zok? Beleak zozoari ipurbeltz. Zozoak beleari ipurbeltz. Ze importa dio ordenak. Hoxe importa duela?
zazpi bekatu kapitalak. Lehenengoa aragikeria, bigarrena gula, hirugarrena lukurreria, laugarrena alferkeria, bosgarrena amorroa, seigarrena inbidia eta zazpigarrena... Zazpigarrena ez da, arrokeria baizik. Ez da tutsi. Asier! Kai! Zer moduz? Hemen, kristonagiakin. Zerbait hartu nahi? Bai, eskatzen... Ni gomendatzen zaitut. Bale, bitter cash. Bitter cash? Bai, bitter cash. Bale, eskatu lasai. Bueno, Kai, Kresala labur metraia aurkeztu duzu, ezta? Bai. Arrakasta handiz, ezta? Olaxe, naho, kristonagiakin. Bai. Labur metraia bat... Aurkezpen eta geho, bakizu, festa egizatei da, eta karo, gaua luzatu, entrenamentu falta, eta bakizu. Zinemaldiak hori dauka, ezta? Lan aurka aurkeztu, baino era berean ere festetara joan behar. Bai. Bueno, nola sortu zen ideia, nola atera duzu aurrera proiektu hori, nola izan da Kresalaren historia? Bueno, aspaldiko proiektua da, baina, hau sortu zenean, aukera hau sortu zenean, korto hauek egiteko eta, errekuperatu nuen, bueltatxo batzuk eman, eta Donostiarako katu, Donostian egin behar zen, eta... Ezinbesteko hori zen, bere ikuste aukera dugun. Eta, zeintzuk dira betiko galdera, zeintzuk dira urrengo proiektuak, zertan murgilduta zaude? Oain dala pare bat urte hasi nintzen, Madrilea juten, eta, hango homelessekin, lo egiten nuen, beraiekin bazkaldu, beraiekin afaldu, eta, pixka bat castinga egiten, protagonistak zeintzuk izango ziren aukeratzeko. 8 hilabete eta gero, 3 aukeratu nituen, eta orain dazkat beraien, interpretatzen beraien bizitzari buruz, eta, horrela... 2 urte daramazkit eta ordu erdi dakat montatuta, osea, beste 2 urte faltako zaizkit gutxi. Beraz, baina hori dokumental gisa egindako... Erdi dokumental, erdi fikzio, bai. Eta hori noiz ikusial izango dugu? Ez da, bukatzen erdian. Bukatzen da zuen, ez da? Bueno. Auskalo. Auskalo, ez da? Bueno, ederki. Ui, a ver. Ui, Asier, barkatu, jumbiarra dakat, Lasai, bai. Lasai. Hoi da. Mila eskerrek hain. Bai, hoi da. Eta... Egongo gea, beste batidan. Lasai jo. Bale ba. Venga, ondo izan. Ondo izan ekain. Aio. Zu! Kuadernoa. Bai. Kaixo, markatu. Kaixo, arrastia. Ni naiz. Bai. Zerbait ospatzen da gaur hemen? Zinemaldi osteko proiekzioaren afaria da. Menmetgur sukaldariak eta Baskulen Zenterrek batera egiten duen afaria. Eta uste duz, astear dagoela, orduan, bagoaz? Bale, bai, zuekin noa erroan, bai. I'm Andoni. Nice to meet you. Welcome. Why do you want to bring the past into the future? Well, if you don't have a past, and if you don't know the past, how can you even go in the future? If you don't get these young kids to be excited about the traditional product, how can they innovate and how can they bring it into the future? That's why we always have it, the past and today and also the future all interlinked. What do you think about the revolution of the pincho in the Basque Country? Okay, a touchy issue, eh? Well, as a tourist or as a visitor of San Sebastian or the Basque Country in general, I really like the traditional pinchos. Yeah. But some of the new ones as well that I've tried are really exciting. But if I would be living here, I would also want to see some of the old being kept, but some of the new as well. So it's a very fine balance. If you play with traditions too much, you can mess it up and become a confusion, not fusion. But if you don't do anything, you will be left in the past. So it's a very fine and delicate
process of innovating on something so traditional as that of pinchos. And do you know what's pinchopote? A little bit, you know, the tac-tac, €1, €2 something, that's all I know. you but not know. more. That's all. And do you like it? When I go to a pinchos bar that has a really nice selection of really very good quality products, I like. And sometimes it's very difficult to do for €1 or €2. I really like that. But sometimes if you want a lot more people into the industry, into the business, you need the incentives. So yeah, definitely, it's a good. I think it's a good idea if it's processed in a way, in a good way. Well, thank you very much. Thank you. Enjoy the Basque Country. I sure enjoy will. the I am Basque already. gastronomy. Thank you. Thank you very much. Thank you. Aitor, mila esker. Zuk ulertu duzu esan duena? Piskat, Gero, imeiez bialiko izkez bere erantzunak izke. Vale, tratatu egin da. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Iratzi, Benetan misio utzi nahi duzula? Bai. Eta zer egingo duzu? Horretan pentsatzen aritu naiz eta lehenik eta behin Jose Maria deituko diot. Ja, 1950 urtean. Jakina, urte horretako prefijoa buruz dakit. 943. Beraz, eskale bat izatea erabaki duzu. Diru askatu, kontainerretan lo egin, eta botatzen dietan zaborra jaten duten kaleko horiek guztiak bezalakoa izan nahi duzu. Ez, Pintxo, ez. Pote izango naiz. Pote baino ez. Pote. Horiek izen badute eta ez da pote. Eskalea baizik. Ez baduzu dirurik, ez lanik, ez etxerik. Eskale ziztrin bat baino etzara. Entzun lagun. Hori seberagatik gara desberdinak zuetani. Ze hostia zabiltzaten eideika. Erorean konpuntzearekin nahikoran izango zuen bezala. Ze, beti azkena? Bueno, azkena tabernan geratu garenez. Zuk ez duzu zer esan behar? Zerri buruz. Lorei buruz. Jo, ze bista. Zure partez dira horiek? Nola nire partez? Mira, behar dut. Argitu egin behar dut. Jennifer Parker? Ze hostia, nitzi eritu nionaz, joe. Bai, itziar barkatu. Bueno, dimuxo. Barkatu da. Eser naiteke? Jakina. Lasai, bikote. Bai, lasai. Barkatu, Dauetze, niretzako dira, detaile politia, Bai, bueno, Jenniferrentzat ziren, baina, bueno, bai, orain zuretzat. Bueno, Loretaz ari garen ez, itziar, Loreak filmean parte hartu zen zuk. Bai. Euskeraz egindako filmea lehen aldiz, zinemaldiko sail ofizialean parte hartu zuena. Bai. Ezta? Bai. Eta ez hori bakarrik, Oskarretarako ere hautatu izan zen. Eta goietan be bai. Eta goietan ere. Bai, goietan ere. Argituta hori zen, bigarren momentu harrigarriena eta hirugarren aia Oskarren aia. Ez gendun sinesten, hori izan zen. Danak, flipatzen. Eta zu pertsonalkin nola bizi izan zen hori? Ni barre, niri eman zidan atake bat. Hasi nintzen, bueno, deitu... elegante, eskerrik asko ino. Nik eskatu arrena, nik eskatu arrena. Jo, Antzerkiari, zinemari eta telebistari lore bat eskaintzekotan, lore bat ematekotan, ze lore eskainiko zenik? Ostras. Ba, zinemari, igual margarita bat, txibirita bat. Ze gauzak horren txiki egin behar diren, ez da oso kontenitu eta sentimentu guztiak da margarita dire solakoak, ez da? Txikiek, baina hor dauz, ez da? Telebizioari
ez dakit, igual eolako hortensia bat puntu, ez dakit, exageradoago edo kolore edo mugimendu, ez dakit. Eta antzerkiari La Rosa. La Rosa da klasiko bat eta niretzako oso esanguratsua eta oinarria. Ara. Ostras, hau da kursal. Kursala, Ze artistak? Zinemaldiko zenbakiarekin. Bai, 6-4. Eta ez da kursala bakarrik, ikustezu hor gainean hemen hondartza, eta lore batzu. olatuak, Bai. hemengo espigoia, olatuen aparra, eta dena itxasoko gauzekin, hemen txipiroi saltxa dago gaztarekin, nonbait. Hemen barruan, salmonete, eta zer esan dit, gehiago, mejilloiak uste daudela. A ber. Dena, ara hemen, destapatuko, Uiu. Hemen agian, gu biok antzerkian egon gaitezke hor barruan. Antzerkian nun hasi zinen zu? Mani hasi nintzen Basauriko antzerki eskolan. Basauriko antzerkian, nola gogoratzen duzu garai hori? Oi, oso garai politak izan ziren. Gero eskola itxi egin zen, tamalez. Itziar, eta etorkizunera begira, ze proiektu dituzu edo? Antzerkian agurtzanen txaurragagaz gabiz, ika antzerki taldeagaz. Kuadernoa zuri, behar dugu, estrenatuko dugu urriaren 8an Igorren. Eta gero, pelikulatxo bat pelikulatxo bat ere. Patxi errementaria. Hortan papertxo bat polite dokat. Eta ezin kejatu. Ez dedila falta. Hoxe, hori importantena. A tope. A ber, hauxe. Jangot. Bueno, eta nik ere. Norke esango luke, Etxearen horrazia jateko maukoa izango zenik. Hau da, pintxokote ederra, Jo. Nirekin beti etorriko bazina horrela izango. Bai, Egun ematen Basaurira etorri beharko zuzu. Venga. Hain finak ez ditugu egiten, baina... Eske... Basoak bai, Hau Donosti da. Ja, badakit. Eskale izan nahi duela dio. Zer nahi duzunik egitea? Ja, suturra desagertzen nahi zaizula? Badakit baina hemen jende pila dago. Gandalf. Dok, gero dituko dizut. Frodo. Barkatu? Gandalf Gandarias naiz. Gandalf gisa edo txuria. Ez dago kasualitaterik, Frodo. Bidea ez da hemen amaitzen. Heriotza da guztiok egin behar dugun bidea. Eta orduan bizitza honetako belo grisa altxatu eta dena urrekoloreko kristala bilakatuko da. Orduan ikusiko da haratago dagoen hori. Kontakeri gehien ezaten duzu, etorri nerekin pintxo bat hartzera hobetu. Ea konpontzen zeran burua, bale? Etorri nerekin parriara eta solonbio pintxo bat hartuko dugu, bale? Bale. Bueno, Eloi, orduan zer egingo duzu? Azpizun pintxo bat, egingo dugu, bale? Bale. Azpizun pintxo bat, piper berdearekin, bale? Oso ondo. Oso itxura ona dauka, Bai, gaiak, Datxuretaren azpizuna, bale? Zeintzu dira osagaiak orduan? Oso horreza da, zienean haragi ona, hori importanteena da, bale? Beizarraren haragila, bale? Oso ondo. Piper berdea, erretan, labean sartzen dugu eta gero zuritzen dugu, gero ogila, Ogia ere, plantxan ere ogia bai, pizkat. Oso ondo. urgenten pizkat hartzeko. Oso ondo. Aizu, Gandarias izena honondik dator? Lehen jabea, zeukana jatetxea, Jose Luis Gandarias zuen izena. Eta jabe berriak dara batean 12 urte jatetxo honekin, eta izena zinan gelditu zen hemen, oso famatua zen ja Donostin, eta Bai, oso ezaguna. azkena izango dira. Eta bezeroak kanpotarrak ere izango dira asko, ezta? Bai, kanpotarrak egoten dira asko, baita ere, gu gaude gira askotan, teatzen gera, azkena referentzia bat dira euskal sukaldea, azkenean etortzen diren kanpotarrak, hemengo janaria jan nahi dute,
Eta tortzen dira gandaria hori probatzea, ez? Aizu, eta gero ze espezialitate dituzu hemen gandariasen, okelaz aparte? Oso famatuak dira, arraiak baita. Eta pintxoetan zein da salduena edo gehien gustatzen dena zein da? Hauntza gazta da oso famatua, Juarriroa oso famatua da Euskal Herrian baita ere, eta pintxo bat egiten dugu, bakailu on batekin, eta oso famatua da. Azpizun pintxoa baita ere. Bueno, baina hemen zenbat jende dago lanean, orduan? Hemen dago lanean, 40 pertsona gutxi gara bera. 40 pertsona egunero? Egunero, bai. Egunero. Asko atera behar da 40 pertsona jaten emateko, Lan asko egiten dugu, bai. Lan asko. Eta ez dugu izten inoiz ez. Ez dugu inoiz ez? Urtean zehar, egun bat bakarrik, pintatzeko bakarrik, margotzeko lokala bakarrik. Ospetsuak ere etortzen dira ona, pentsatzen dut, hain ezaguna izanik gandaria etorriko dira, ez da? Bai, etortzen dira, bai. Beste artean, gogoan dituzu? Errealeko jokalariak etortzen dira asko. Atletikoak ez? Atletikoa ez dira ongi etorriak igual, ez daki zeratik baina ez daki. Barkatu, ez direla ongi etorriak? Ez daki, ez igual ez. Entzun duzu, atletikeko jokalariak, ez zaretela ongi etorriak gandaria zen, baina... Eta ondoko mailan badaude errealeko jokalariak zein dute igual. Zein godute, ez gertatuko da? Lagunak dira gero, ez? Hombre, oixe. Lagunak dira, ez? Oixe. Baina, bueno, ez. Azkenean ongi etorriak dira guztiak, osea, egoten dira. Bueno, aldatu egin du, diskursoa, aldatu egin du diskursoa. Beste egunen egon zen Jorge Valdano, baita ere, etortzen dira azkenean abeslariak igual kontzertu bat ematera, igual kontzertu eman eta gero etortzen dira. Vale. Bueno, ederki. Bueno, hau ja, egina dago. Bueno, orduan, hemen, hor gainean jartzen da. Haiko diogu piper berdea, bale? Bale. Ze ardo motarekin edo zerekin lagunduko genuke? Hor dago. Koska. Hor dago, koska hori Eta, zure ustez? ustez? Azkenean da, pintxo bat, ardo betz batekin edateko, horregatik. Oso ondo, oso ondo. Bale, maldo pizka bat gainetik. Hori da. Igual, ez daki, Riosa batekin edo Ribera del Duero batekin, oza... Bale. Gogor pizka batekin, gorputzakin, igual. Oso ondo. Bueno. Ea ba. Ona. Ez diala, ez? Oso ona. Normala da jendea tortxea hori jatea, ez? Hau da, beraz, zuen pintxo izarretako bat. Bai, hau bai. Ardo betz batekin hartzeko, igual oberena. Frodo. Gandalf. Asko zobeto da. Bai. Gogoratu nik esan dako. Bidaia ez da hemen amaitzen. Agur. Eskerrik asko. Pandoni, zertala guztatzaket? Bai, aizu, ikusi duzu Jennifer Parker? Baina zein, Regreso al Futuro filmeko edo? Bai, hori. Hombre, pantailan bai, baina mendik ez dut ikusi. Eta honatik atara... Lastima. Zu, lase egon. Nolagarro pintxo bezi bat egingo dizut hori animatzeko eta. Benetan? Bai, ato zukaldea. Noski bai, eta zukaldea, bai. Bai. Orduan, zeintzuk izango dira Olagarro pintxo honen osagaiak? Osagaiak, berez Olagarroa izan behar dugu. Olagarro hemen labindatu da, Olagarro nahiko handia erabiltzen dugu, azkenean medaiak nahiko handiak izan dugu. Ez, erabiltzen dugu Marrokokoa. Ze gehiago, patata, baina kasu honetan baita patata violeta erabiliko dugu. Hemen baita iparraldean erosten dugun patata violeta bat. Gero, zagar berdia, eta gero, Olagarro negozi egiten dugun saldan, pixkat pimento jakin eta lecitina sojakin egiten dugu aire bat, aire de pimentón, aire gorri bat ditzen diogu. Eta zeratik ere ditzen diogu parrilla, berez plantzan markatzen dugu, baina azkenean botako diogu olio ketua azkenean. Olio ketua. Eta oso horrez da berez errezeta. Hemen plantzan erabili. Plantzan eginda, baina olio ketu horrekin alako parrilla... Hori da. Azkenean olio
oso orio birkina da, oriosko zerazitunazko orio bat, eta berez daka potentzi eta elegantzi bat dela ez, ezta? Eta hemen azkenean pintxo taberna batetan parrilla izatea nahiko zaila da, ezta? Eta horrekin azkenean zapore hori ematen diogu edo. Bai. Bustanatxo bat baita botatzen diogu, eta ia montaia, directo. Noiztik dara mazue taberna hau, edorta? Aurten berez 10 urte ditugu, horrexegatik bai, hau zan nik uste 2006ko pintxo bat. Baina aurten egin duguna da, azkenean 10 urte hauetako pintxo berezienak berriz egin, eta horrexegatik aurten egiten ditugu alako beste urtetan egin ditugun beste pintxoak eta holan. Bueno, pistan dago, taberna ikusi besterik ez dago, ez dala taberna arrunta. Ez dakit ze helbururekin irekitzen duten, edo ze filosofia jarraitzen zuten, ez dakit Chef Guevararen filosofia jarraitzen duten. Bai, zukaldatzea eta borrokatzea, berez, zein zan helburua, azkenean, zukaldariak gara, baina nahiko pintzozaleak be bai, eta gauzatzen, pintxo tabernetan beti berdina ikusten genuena, bai zukalda arloan, bai gastronomikoki, eta bai azkenean lekuan be bai, ez da azkenean leku gehienak edo taberna gehienak berdinak zian, azkenean argi berberarekin, musika balik, ez dakit zer, eta azkenean hemen egin dugun da, leku aproposa baita gastronomi berezi bat, baina baita leku berezi bat izatea, ez da, erakusketekin, hainbat musikarekin, beste azkenean diseinu batekin, beste tratu batekin, beste movida batekin, ez da. Antzerkia ere egiten dezutela esan didate? Janaria eta antzerkia nazten dugu, baita kolaboratu egin dugu fantasiasko adibidez zinemaldian, beldurrezko janaria eta holan egiten antzerkian bertan, eta azkenean guk guztoka ditugun gauztak egite ditugu, ezta? Sukalda maite dugu, antzerkia maite dugu, grafitia maite ditugu, pegatinak, diskak, musika beltza, eta horregatik azkenean guzti hori da fogo negro, ezta? Azkenean gu garen bezalako... Gastronomia, baina zerbait gehiago zarete. Hori da. Bueno, eta gastronomia eta beste zerbait eta sari garela ere, saria jaso dituzue, baina ez gastronomian bakarrik. Zuen publikazioaren batek edo sariren bat jaso du. Azkenean ekintza guzti hauekin hainbat liburu egin ditugu, Pintxo Ximinetaz egin genuen bat, Ferin Muruzakin egin genuen pintxatu bat, diska eta liburu batekin, eta azkenean baita Black Cookbook beste liburu bat, eta hainbat zari jaso dituzte internazio arlon eta holan. Baina azkenean zaria bakarri dira zu pixka posteko eta horrekin Bira, hemen dakazu olagarroa, bai. Bira ze errazin dugun. Olagarroa, patata hor barruen. Patata hor bota ez du, oinarri egiteko, basetxo bat egiteko. Zagarra egin dugu loretxo bat, holan, tolestuta, eta azkenean aire hori jarri dugu. Azkenean da pulpola gallega, baina azkenean beste kolore batzuekin, beste zapore batzuekin, eta beste bizti batekin, ezta? Oso ondo. Ea, hau probatu beharko. Hombre, noski baietz. Bueno, denetik pixka bat hartzen saiatu beharko dut, noski? Bai, home, holan zutik egon da talan tabernan, labana batekin, talan. Horrexegatik izatu dute, los de la vieja escuela izatu dute, alako pintzoak ez diala pintzoak, azkenean nahiko zeiak izaten dira holan jateko, ezta? Ez daka, besterik, azkenean olagarra patatakin eta pimentoiakin hori beti tiro seguro esaten da. Olagarra hemengoa baina pixka xamurragoa da, pixka suabeagoa multikatzeko eta... Hori da. Eta sukatalde elkarteko sortzaileetako bat zarazu, Bai. Zer bururekin sortu zen elkartea? Bueno, hainbat sukaldari elkartu ginean hemen Gipuzkoan, batez be gazteak eta holan hain handiak ez diren sukaldariak, batez be komunikazioa izateko, ezta? Adiskidetasuna eta gurekin erlazioa izateko, gure arazoak guztien artean bultzatzeko eta azkenean inkomunikazio hori, sukalde tartean egoten den inkomunikazio hori apurtzeko, ezta? Alegia, tartekan, noizbehinka, bazkari bat antolatzeko... Bazkaria, farrak eta esposa guztiarrekin, hori da. Oso ondo pentsatua dago. Hori da. Andoni, mi esker bizitagatik. Nik ekarriz barlo ere, sorta bat barra nutzi. Bai, barra nutzi dozu. Sorte hon, bilaketakin eta dana. Mila esker. Bai, ondizan. Esango izut aurkitzen. Mila esker, Bai, agur. Andoni, seguru zaude misia utzi nahi duzula? Ez dakit, pintxo. Jainkoak dagokidan lekura eramango nago. Jose Mari sudurra desagertzen ari zaio. Nazatzue gehiago presionatu!
Apa, Gorka? Andoni! Zer de? Hau ez da zure izango edo ez du zer ikusirik? Igela? Ez, igela. Nerekin zer ikusirik ezak igelak. Ulbo. Barkatu. Bai, hementxe. Eser naiteke, bai. Bai, Andoni, noski, bai. Bueno, ze moduz? Ondo, Andoni, ondo. Hementxe. Posten naiz ikustea. Zinemaldian elegante ikustezu. Glamuroso, glamuro handia, bai. Histori luzea da. Eta zu zer urduri? Bueno, pozi, pixkat urduriz, una honetan ja filma ikusikoa, behingoz, eta jendeak ikusiko du. Igelak filmea, ezta? Igelak filma, bai. Baina, bueno, hemen etxean, Donostin, gaina hemen egin genuen, hemen rodatu genuen pelikula, beraz, hemen da lekua aurkezteko. Donosti inguruan dena? Bai, daren inguruan ez da Donosti polit eta glamuroso hau, beste Donosti bat, adierazi nahi izan dugu, gaina, bueno, ez da esaten Donosti dela, edozein hiri izan zitekeen. Zer kontatzen digu, Igela filmeak, a ber, esan? Ba, Igela filma gauza askotaz hitz egiten du. Batez ere gaur egungo egoera bai korrupzioarena, ekonomikoa, krisia edo estafatxo hau, ni krisia baino estafa ditzen dut. Eta jende asko kalean bizitzen, musikari ugari kalean diru askatzen, da hor bertan abesten, musikari famatu ugari hor ikusiko ditu filman. Eta hitzetu pixkat egoera guzti horretaz, nire pertsonaia bankeru korruptu bat, eskrupulorik gabekoa. Horietako asko daude gaur egun, horietako bat da. Eta bera eskorpio jutsa da, baina momentu batean Igelen artean ikusiko du bere buruaz, justiziatik ies egin behar du, ea bere Igela dakan barruan edo eskorpio jutsa den, edo horri biliko da zalantzatan. Hori humorez kontatuta, ez da drama... Ez, dira gai larriak eta gai gogorrak, baina beti bai bidea komedia sozial bada, gaina, bueno, Euskadin ez dira holako asko egin. Eta bai, ea jendeak parra botatzen zituen, hortako da. Patxo Telleriak zuzentzen du filme hau, eta berarekin lana egindakoa zarazu ere, lehenosti, ze moz, zuen arteko harremana eta... Ba oso ondo, lehenengo bere gidoiak, nik uste, bai Euskal Herrian da bai estatu mailan dagoen gidoilari onenetariko bat dela, zalantzari gabe. Patxorekin lan egita beti goza bada, oso lasai zuzentzen du, berak idatzi du, beraz berak daka buruan ideia guztia eta oso argi daka, ez da enkargu bat, beraz berak buruan dakana isladatu nahi du orduan. Gainontzeko aktoreak ere ezagunak ziren, ez da? Ezagutzen zineten? Bai, aspalitik elkarrekin lan egindakoak eta lagun. Kontxo! Hala, Patxo eta... Mesedez, bai. Zuzendari jauna, kaixo. Bueno, Patxo, bai aprobetxatuko dute esateko. Pelikula honek, tituloagatik, Esoporen Igela eta Eskorpioiaren alegia horrekin badu zer ikusirik? Bai, guk ere fabula bat egiten dugulako, gertatzena da, egiten dugu fabula gizakumekin, baina eskorpioak eta Igela daude. Bai, Gorkak esaten zuen, bere pertsonaia hasiera batean eskorpio bat dela. Eta bukaran ere, bai, agian ez dakigu. Ez dakigu, karo. Ara, eskerrik asko. Azen nivela hemen, Ba, begira, nik bakizu zer egingo duan, hauxe hartuko, eramateko ere nahiko erosoa data. Ze nik egun luzea daukate horretik, zuek ere, estrenaldiarekin edo. Urduri, Patxo? Ez, arduratsu, urduri ez. Ardura horrekin, ez, egin dugun lan eta egin dugun esfortzua eta egin dugun, guzti hori, ondo erabilia izan den eta jendeak nola hartzen duen hori ja ikusiko dugu, baina alde horretatik ez daukagu bildur berezenik. Ba, sorte hon. Gure artean esaten dan bezala, kakazarra. Esker, jauna. Esker. Ondo bili? Ondo izan. Venga, errein, zein. Bai, eskerrik asko, venga, jo. Aldatu zapatiak, Andoni. Pote, Jennifer Parker da. Nola dakizu? Barguak esaten didalako. Begira, kazetariak bagina bezala hurbilduko gara eta galderak egingo dizkiogu, Venga, guazen. Barkatu, Jennifer Parker zara, ezta? No, yo soy Inma Cuesta. ¿Inma Cuesta? Sí.
No es tu primera vez en San Sebastián. Has venido a grandes programas de televisión, por ejemplo, como invitada, ¿verdad? Sí, claro, Sí. vaya semanita. Vaya semanita, qué grande. Bueno, ¿al festival es la primera vez? El festival no, el festival he venido como 7 veces. 7 veces, solo 7 veces, bien. 7 veces. Ya más que nosotros, ¿eh? No, sí. Este año has venido más como jurado de Horizontes Latinos, Sí. ¿verdad? Oye, yo tengo una curiosidad que todos los actores suelen tener sobre cómo fueron tus inicios, cómo empezaste en esto de la interpretación, de dónde te viene la vena artística. Bueno, pues de siempre de pequeñita, pero no hay ningún antecedente familiar que no sea... es lo- No, y me estudié arte dramático y enseguida me puse a trabajar y ya está, y así fue. Oye, ¿qué recuerdo tienes de tu primera película? Ese momento en el que llegas y de repente ya todo está para rodar y de repente acción y ya te ves sola delante de la Pues lo escena. recuerdo como pez en el agua un poco, no lo recuerdo, o sea, siempre el día de antes te pones muy nervioso, pero también reconozco que cuando estás, digamos, ya en faena, a mí se me olvidan los nervios. Bueno, ¿y los premios, que tienes un montón? Bueno, tengo más nominaciones que premios, pero sí... 3 nominaciones al Goya, ¿puede Sí, ser? 3 sí. nominaciones al Goya. Oye, llegará, una nominación llegará. es un premio. Sí, es verdad, sí. Claro, una nominación es un premio. Hombre, por supuesto. Creo que Hoy no me puedo levantar marcó un antes y un después en tu carrera, ¿puede Sí, ser? Hoy no me puedo levantar, fue mi primer trabajo a nivel profesional, fue un musical que fue muy exitoso y que fue maravilloso, que duró mucho tiempo. Y yo estuve inmersa ahí en esa historia como 3 años o así. Después has llegado a No, Águila Roja. no, después de eso vino La Voz Dormida, Primo y a la vez fue Águila Roja. Águila Roja, ya el estrellato. ¿Cómo es El eso de ser estrellato, una qué estrella? ¿Cómo es no, eso? yo no me siento ninguna estrella. ¿No? Sí, un poquito. Eso Más que estrellato nosotros. No es algo que me guste. Ay. Ese término no es algo que me guste mucho. Eso es, hay que ser profesional y trabajar bien como lo haces tú. Oye, y de cara a futuro, proyectos, ¿en qué estás Bueno, pues ahora? ahora está descansando un poco después de toda la locura esa que ha sido los Goya, la novia, la película de Almodóvar y todo eso. Ajá. Está descansando y en enero empieza un proyecto nuevo, pero todavía está ahí. Los proyectos son proyectos. Sí, los proyectos En no se enero terminan. empieza, pero hasta enero estoy descansando. Y la pregunta que todo el mundo está esperando saber la respuesta es... Ay, mira, Oh, ¿quieres mira. una ensaladita de estas? Vale. Venga. Esto es ensalada, esto es sano, no engorda, ¿verdad? Claro que sí, ¿qué es? No. Si engordamos no pasa ¿Qué tiene? nada. ¿Tiene yogur? No, la ensalada no engorda. Con salsa de bacalao. Ah, ensalada de tomate con salsa de bacalao. Bueno, esto es lo que llamaríamos aquí un pincho. Sí. Ah, pero no tiene que llevar pan. No, Es necesariamente. un pincho. No. Tú en los bares vas y te dan un pincho si Sí, pides sí, un yo he pote. probado, yo he ido. ¿Has probado el pincho pote entonces? Pincho pote, ¿No conoces el pincho pote? Mira, pincho pote es que tú te vas... Bueno, lo que llamáis en Madrid una tapa con la bebida, con el trago. ¿Se llama cómo? Pincho pote. Pincho pote, que es un pincho con una... Con un pote, con una vino, Eso es, con agua. exactamente. Oye, ya que estamos hablando de pinchopote y gastronomía y tal, algo que todo el mundo está deseando saber, ¿qué vas a hacer con ese pedazo de camión de productos que te van a dar? Pues sobre todo compartirlo. Hombre, eso es interesante. ¿Tienes nuestros números ya? ¿Eh? ¿Tienes nuestros No, números, sí, Diego? luego me los pasáis, Hombre, pues, por si de favor. repente hago una Claro. fiesta y- Ay, muy bien. Pero bueno, vosotros en realidad ya estáis acostumbrados a productos y tengo que invitar a gente. Ya, también es verdad, eso también tienes razón. Bueno, Yo pues, no me canso. Inma, pues muchas gracias. Que disfrutes tu estancia en Donosti. No he comido nada, ¿eh? Sí, me he comido el tomatito. Yo Ahora me también. como lo verde. Que disfrutes tu estancia aquí. Hasta la próxima. Gracias, Inma. Pasa. Kaixo, barkatu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo. Zara Ibon, aburuza. Gipuzkoako sarraio ekarteko lehendakari. Bueno, esplikatu iguzu, hola, hitz gutxitan, Zergatik eta nola saria? Zergatik... Euskalduna garelako eta dana... Euskalduna garelako eta gu emateko txura ondile dagoelako. Bizi guzti, ez? Eman du karrera dago, opari, lezi du nahi, beti nahi izan dugu. Horregatik bat. Eta... Zertarako, ezagutzeko. Ezagustarazteko, nola bai. Ezagustarazteko, Gure produktuak. Produktu bai, ezagustarazteko, gabilenerako. I aurten Inmako estari ematen diozue, ia zeinek ere bantzuen? Ibesiek eman zuen urte. Eta, bueno, aurre hirugarren urtea da. Eta egiten dugu beti produktore ezberdinak egiten dugu, ez? Eta guri, noizko, buruan izango duzue... Euskalduna gara eta gure produktuak ezagutzen ditugu, baina guri ez zaigu importa publizitate egitea. Hori da. Guri, datorren urtean, edo... Ez dago, eta podera hondikan, Bueno, ez da. Ez aurtenean, beste ekizaldi antolatuko dugu, zuentzako. Bueno, guk altxatuko dugu Euskal Herrian pintxopotea, lasai. Venga, arte. Ostras, Pincho,
Printzipera joan behar dugu, The Turkish Way proiektatzen dute. Eta seguru zaude sukaldari turkorrek Jennifer Parkerren berri izango duela? Bai, ez oraina iragana eta gero alotzen ditu, beraz badu misioaren berri. DeLoreanen gatik diozu? Berandu iritsi gara. Beti bezala. Parea ze parea. Mucho eta potea. Kulinari zentrera egon gaitezke? Proiekzioa eta gero beti afaria dago. Afaria? Uy, ahí va. Oinak ateratzen ez badira, agian, hobe. Beka. Listo. Ya está. Casco. Nondik da? Handik? Handik. Beka. Eskerrik asko, Jende itxurosoa. Bueno. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Turkish Way dokumentala ikustetik zatuzte? Bai. Zer moduz? Oso ondo. Bai, ondo. Eske ez dugu aukerarik izan ikusteko. Bai, berandu iritsi gara. Agian ez du pena merezi. Merezi du. Jatearekin zer ikusirik dauka? Bai. Eta Turkiako zerbait ere egongo da? Turkiari buruz ere zerbait? Oi, sorpresa, sorpresa. Bueno, ederki. Bueno, ba, mila esker, Zeuek joan ikustera. Vale, gomendagarria orduan. Joan Roca. Joan Roca. Guasi. Ascolti, ¿Cómo estás? Buena tarde, ¿qué tal? ¿Cómo va això? Hola. ¿Qué tal? Hola, muy bien. Bueno. Estàs content amb el resultat del documental? M'ha encantat. Estic molt content, francament. Hemos intentado ir a la proyección, pero hemos llegado tarde, se nos han cerrado las puertas. ¿Quién mejor que Joan Roca para contarnos un poco una pequeña sinopsis de la película? Bueno, la película cuenta una historia que nace con esa idea loca de que un restaurante se mueva, cierre sus puertas durante 5 semanas y se lleve a todo su equipo circulando por diferentes lugares del mundo y contamos en ese caso el último viaje que hicimos a Estambul. Bueno, eta hemen Basque Culinary Center honek ze egin du, ez? Nolabait ere, Turkish Way estrenaldi hau babestu. Bai, bueno, kontentu gaude ere, ze pelikulan agertzen gera. Azkenean, berain bilera bat hemen izan genuen igaz, eta hor grabatu ziren elkarrizketa batzuk Jamari Arzakekin. Eta, bueno, azkenean, sare bat gera, ez? Bai, hala da, bai.
Bueno, zinea eta gastronomia... Sukaldaritza, gastronomia? Elkarturik. Euskal Herrian gastronomia askoak egu, haindik ere zinea pizka gehiago bultzatu beharko dugu, hori bai. Bai, mesedez, bai. Bueno, encantat. T'agrada Donosti? Gracias, me encanta. Donosti, bueno. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bueno, buena noche. Zer dira, kanonigoak? Kanonigoa beti iruditu zait, apaiz baten izena. Bai, dena den, honekin untxi aurpegia geratuko zaigu, Nik gehiago gustatzen zait, behiaren murtzikatzea, bera. Begira, Asier? Oh, kaixo. Ba, hemen, ez dakigu zer egiten. Bai. Ona da, freskoa. Nik ulertu dudanez dira desertuko landareren bat, omen da. Baina oso... Bai, noski, hola, desertuko landaria. Bai, desertuko landaria. Desertuko landaria kartzen baldin baditugu, azkenean desertua hori desert. Baina hauek oso berdeak daude hauek desertuko. Bai, nik uste gaur goizean hartutakoak direla. Oasis batean. Desertuen ez dakit izango. Bueno, aizu, eta Turkish Way hau ikusi duzu? Ikusi dugu. Eta zer mod? Gustatu zaigu. Azkenean izan da ikustea nola turkiarrek ere guk bere garaian egindako, gure sukaldariek egindako bidai berdina ere nola egin nahi duten eta nola sakondu eta indartu nahi duten beraien sukaldaritza oso potentea omen dena, baina ezen kasutan afarian konprobatuko deguna, ez? Bueno, oso ondo, venga, ondo segi. Berdin. Bai, jo. Turkish Way horretan, ez zuten Jennifer Parker bat aipatuko, ez da? Jennifer Parker? Pelikula? Bai, pelikula, Jennifer Parker, ez. Horren bila zabitzate? Hemen dira bilo. Segi ordu. Segi lasai. Eskerrik asko. Mila esker. No segi, mila esker. Jo. Ez Jennifer, ez Marty, ez Doc, Doc, bai, Josema. Bueno, bukatuko duzu behingoz mini ensalada hori? Bakiko gertatzen, nik behiek bezala egin nahi dut digestioa birritan. Baina, gero berrizetana bueltatuko duzu... Zorionak eta urte berri hon. Ai, ama. A happy New Year. Ja, congratulations. Bueno, Andoni, hemen ez digotea faltzen ematen. Baina, hemen zinemaldean, zinemaz aparte, juergare badago. Horixe, Agian gauean atere eta horrelako Hollywoodeko izarren batekin ligatu dezakegu. Bueno, vale, aterako gara, baina pare bat eta etxera, Hiru. Gehienez. Hiru eta etxera. Egina. Andoni. Honek ez du kontatzen, Ez, horrek ez du kontatzen. Jose, ondo hemen ez da, zera bain, zema da. Venga. Bueno. Nondik? Handik. Orkidia. Biblia irakurtzen alduzu, Pintxo? Ez, nire amak katekesira joatea behartzen ninduenean bakarrik irakurri nuen. Ni pasadizo bat buruz ikasi dut. Ezekiel, 25:17. Gizon zintzoaren bidea. Berekoien injustiziaz eta gizon gaiztoen tiranokeriaz inguratua dago. Bedinkatua, karitatea eta asmo onarekin ahulak iluntasunaren bailareatik salbatzen dituen hartzaia. Bera bai da, bere anaien egiazko zaintzailea. Eta... Aizu, hobe dugu joatea ez da. Bai.